badira ia 40 urte mundua aldatzeko hazi bat eren genuela. Ordutik, Euskal Herriaren, bere memoriaren eta unean uneko borroken ahotsa izan gara. Eta mundu osoko justizia sozialaren aldeko borroken bozgorailu. Orduko lanura ez da bukatu, ez da gutxiago ere. Are gehiago, fasismoa aurrera doan honetan, oraindik eta garrantzitsuagoa da. Ez bakarrik erresistentzia tresna gisara, mundu hobe bat eraikitzeko zerumuga gisa baizik. Behin, amets bat eren genuen, eta ametsak elikatzen jarraitu nahi dugu. Belaunaldi berriek ere ideien bitartez, mundua aldatzen segi dezaten. Baina egitekotan, gure komunitateari esker egingo dugu. Ametsak ederragoak baitira partekatuak direnean. Izan ere, ba aldago mundu berri bat baino pari politagorik? Oparitu mundua aldatzeko hazi bat. Oparitu txalaparta.